Gabon deizuela, Patxi Zamora kontuzteko bozeramaileak aho bilorik gabe dio, bere kaleratzearen atzean arrazoi ideologikoak daudela. Duela 10 egun salatu zuena berretsi du gaur, oraingoan Nafarroako parlamentuan eta lauko gobernuak babestuta. Eskandalo izugarri dela, motibo ideologikoengatik norbait bere bizitza apurtzea. Iberia konpainiako hegazkin zerbitzari gisa lan egin du kontuzeko eledunak 31 urtez. Aireportuetako langileek hegazkinetan sartzeko baimen bat behar izaten dute, eta Zamorari azaroaren 22an Guardia Zibilak baimena atzera bota zion, ez gaizela ebatzita. Iberia erabakiaren aurka zalduarren bere lanpostutik kaleratu du azkenik. Kontuz elkarteak jazarpen ideologikoa salatu du. Taldearen arabera, Nafarroako kutxaren inguruan egindako salaketek mina handia egin zieten Nafarroan garai hartan agintzen zutenei, eta hoietako batzuk zitalkeriaz eta mendekuz jokatu dute Zamoraren aurka. Esan bezala, lauko gobernuak kaleratzearen nondik norakoak eskatu ditu gaur, eta Zamorak berak zehaztu du lau alderdiekin elkarlanean segitzen duela kaleratzearen nondik norakoak argitze aldera. Izan ere, ekinbide judizialarekin aurrera segitzeko asmoa dauka. Jakina optimista garela eta bai juridikoki ja jarri dugu kontentzioso bat, bai laboralean, juridikoki saiatuko gara atzeratzea, erabaki hori, apurtzea eta baita ere nahi duguna da galdetzea zergatik gertatu den hau eta responsabilitateak eskatu baita ere. Gertatzen dena da ez dakigula nor dagoen erabaki honen atzean. Baina jakingo dugu. Ustelkeria kasu asko azaleratzen ari dira azken urteotan eta azpimarragarria iruditu zaigu Adi elkarteak egin duen Arabako kudeaketa ustelaren mapa delakoa ere. Iriko, De Miguel, San Antonio, Ensanche 21, CREA, FPT, Schwab, asko dira lurraldeko ustelkeria kasuak. Adi elkarteak egindako mapari tiraka, 12 kasu aztertu ditu alaberik eta webgunean kontsulta daitezke. Ustelkeriari lotutako kontuak bakarrik ez, bestelakoak ere baditugu gurean gaur eta titularetan azalduko dizkizu. Irudi esanguratsuak utzi dizkigu gaurkoak, aitortza ofizial bat adibidez, Lolita Chávez ekintzaile eta Kitxe Herriaren Kontseiluko buruari egin diotena. Iñigo Urkullu lehendakariak Ignacio Ellacuría saria eman dio, giza eskubiden defentsan egindako lanagatik. Kaixo, eskarrik asko, no cabe la menor duda de por qué estoy emocionada. Porque me siento acuerpada en esta red de la vida. Porque tejo y tejemos entre humanidad. Solas nunca más, juntas siempre, porque vivas nos queremos, libres nos queremos. Esa es la vida que hemos elegido. Eta beste irudi esanguratsu bat, Confebask patronalaren eta EH Bilduren arteko bilerakoa, Roberto Larrañaga eta Arnaldo Otegi buruz zituztela. Koalizioak eskatu du bilera eta hori amaituta, harreman aro berri bat ireki dutela adierazi. Arreta mediatiko handia eragin du Confebask eta EH Bilduren arteko bilkurak. Roberto Larrañaga eta Arnaldo Otegi buruz zituztela, bi delegazioek egoera politikoa eta ekonomikoa izan dituzte hizpide. Besteak beste, bakegintza edo fiskalidadea bezalako uziak maiganean jarriz. Hirugarrengo aldia da non patronala eta koalizio soberanista elkarrekin biltzen diren, eta biek ala biek zubiak eraikitzeko eta normalidade baten barruan kokatu dituzte topaketak. Euskal ieslari eta deportatuak sorterrira itzuli ahal izateko prozesua lege baliabideak erabilita gauzatu behar dela uste du Euskal ieslari politikoen kolektiboak eta hiru pauso proposatu ditu horretarako. Lehenik, ohiko legedia ezartzea eta ez salbuespenezkoa. Neurri horrekin ieslarien multzo bat itzultzeko moduan bailegoke. Bigarrenik, lehen neurri horrekin itzuli ezin direnentzat, egoera normal baterako egokitutako legedia garatzea. Eta azkenik, justizia transizionala ezartzea.
Ieslari eta deportatuen errealitatea aztertzeko laugarren foro sozialaren jardunaldietan plazaratu ditu kolektiboak bere proposamenak. Jon Irazola, EITK-ko bozeramaileak adierazi duenez, kolektiboko kideak prest daude urratsak egiteko. Edonola ere, salatu du ieslariak oztopoak izaten ari direla eta Auzitegi Nazionalaren itxikeria salatu du. Foro sozialak bi egunotan gaian adituei entzundako hausnarketak landuko ditu orain eta martxorako iragarri ditu ondorioak. Bestalde, Altsasuko auzian inputatuta dauden gazteen gurasoek eta Altsasuko akaske taldeak mobilizazio deialdian dute apirilaren 14-rako. Manifestazioa egingo dute bidegabekeriari planto egiteko. Badaramagoia urte bat pasata gure injustizia eta gure egoera sozializatzen eta ikusten dugu ailegatu dela ia eguna jendea ateratzeko karera eta argi eta garbi adierazteko hau injustizia bat dela, hau ez dela terrorismoa eta gure seme alabak aske nahi ditugula. Eta horretarako apirilaren 14-an antolatu dugu manifestazio bat, baina aterako dela Golenetik eta bukatuko dela Gazteluen Parantzan. Eta aldarrikatzeko hori, hau ez da terrorismoa, injustizia pairatzen ari gara eta gure seme alabak kalean egon behar dutela, aske. 8 gazte daude auzipetuta eta fiskalak 54 urteko espetxe zigorra eskatzen die seiri, 62 urtekoa beste bati eta 12 urtekoa azken bati. Apirilaren 16-tik 24-ra bitartean egingo dute ahozko epaiketa eta ordurako urte eta erdi beteko dute espetxean Adur Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arnantzek. Gure 8 lagunek 365 urteko espetxe zigorra eskatzen den epaiketa bati aurre egin behar izango diote apirilaren 16-tik 27-ra bitarteko egunetan. Epaiketa ospatuko den egunetan Oianek, Jokinek eta Durrek urtebete eta 5 hilabete beteko dituzte espetxean. Printzipio demokratikoak dituen edonork inoiz onartu ezin izango lukeen astakeria da. Testu inguru politikoa aintzat hartuta, gure esku dago gizakate bat egingo du erabakitzeko eskubidearen alde ekainean Donostia, Bilbo eta Gasteiz lotuz. 100.000 lagun beharko ditu horretarako. Donostiako itxasertzen hasiko gea eta Gasteizko lautan amaituko dugu ibilbide luze hori eta aurreko gizakatekin alderauta badauke diferentzi nagusi bat. Orain jende gehien bizian eremu hoitaragoaz. Hau da, hiriburuetaragoaz gizakatea osatzea. Bada, Donostian hasi eta Gasteizen amaituko dugun gizakate hori Eusko Legebiltzarrean amaituko dugu. EAEko estatutu berriaren zehazte faseari begira antolatu dute eren horretan Euskal Herrian imiz egin den mobilizaziorik handiena. Ohartarazi dute gure esku dagoen xedea dela Euskal Herriko lurralde guztietan erabakitzeko eskubideak gauzatu dadin baldintzak sortzea. Aurten Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan ikusi ditugu baldintzak eta testuingurua dimentsio honetako mobilizazio bat egiteko. Baina ez ezaguna ahaztu, gure esku dagoren erronka Euskal Herriko 7 hiriburuak batu eta lotzea dela. Eta espero dugu horretarako aukera izatea gainerako lurraldetan ere etorkizun hurbilean. Gure esku dago Euskal Herri osoan eragiteko jaio zen eta horretan jarraituko dugu baita Nafarroa Garaian, Behe-Nafarroan, Lapurdin eta Zuberoan ere. Ba, Arnaldo Otegi ere erabakitze eskubidea zaritu da asteburuan eta hori egitarizeko herritaren garrantzia azpimarratu du. Eta azken judia zen izan dela, herria. Herria erabakiko du, beraien bozkekin eta beraien parte hartzarekin abalatzen du erorez gure proiektua. Eta hori ikusiko dela, eta hori ez dugu etxiko, baikorra gara. Ez dakigu noiz iritsiko gara, baina iritsiko gara. Gora zion. Katalunia berriz, bihar dute investidura saioa eta inkognita asko dago airean. Carles Puigdemontek epaiaren baimena eskatzeko asmoa zuen investidura saiora joan analizateko, baina egoera aldatu egin da, eta orain aukera hori baztertu egin du Junts per Kataluniako hautagaiak. Aldiz, Koiet Urrent parlamentuko presidenteari eskatu dio, bere esku dagoen guztia egin bezala parlamentuaren eta parlamentarien eskubideak bermatzeko. Puigdemontek zer egingo duen jakintzain Bruselan izan da beste mugimendurik. Arekin batera dauden lau kontseilari horietatik hiruk uko egin diote euren parlamentari agiriei, gehiengo independentista bermatzea aldera.
eta salbuespenezko giro honetan banatu zituzten atzo Gaudi sariak. Presidentearen aurkia utzi utzi zuten zinema katalanaren sari banaketa hondian eta salaketa argiak egin zituzten besteak beste Montserrat Karoiak ohorezko saria jaso zuenean. Quatre paraules i una exigència. Som una nació i volem tenir un estat. I l'exigència. Llibertat als companys tancats a les presons espanyoles i als companys refugiats forçats a Brussel·les. Gràcies. Bestalde, Jon Bartzenaren gorpuari autopsia egin diote gaur eta ez dute indarkeria zantzurik topatu. Urrunaga urtegiaren inguruetan aurkitu dute eta senide batek baieztatu du aurkitutako gorpua arena dela. Berrizko gaztean joan den abenduaren 30ean desagertu zen Gorbeia mendian. Eta kultura alorrean, Obabako lurraldea ezagutzeko aukera berri bat aurkeztuko dizuegu. Duela 3 urte prestatutako muskerraren bidea osatu egin dute, erregunetik Aragoko natura eta kultur ondarea erakusteko asmo. Lehenengoa, luzena esango genuke, usarra baibira, zelatu nahi nio dijoana, mendizaleena edo luzena da. Gero erreka baiaran, ba, hemen, entzuten dezuen mon zerrak lanian nahi dira, elektrikoa dira, baina bere garaian uraren indarrez mutzezian bai zerrategik eta bai errotak. Eta erreka baiara benetan da ibilbide oso politia, hemengo etxe artean dijoan bide bat, ba, aldapa puntu batekin komentatzen duen moduan, ba, bista oso ederra dauzkanak eta bueno, beti ere ba, ibai edo erreka baten ondoan dijoan bide bat ba, beti bueno, badauka xarma berezia eta kasu honetan gaina ba, ofizioi lotutakoa. Santa mainan hemen ia ba, andazarratei paralelo edo dijoan bide bat, baina oinezko bide bat, hori hori nahi honek azpimarratu. Ba, bueno, errepidek modelatzen dute gure komunikazio eta gure garraia eredua, baina horren aurretik ba, bide naturalak mendibideak zian. Baina bueno, gure historia ez da 100 urtekoa, baizik eta milaka urtekoa. Adibidez, ba, Santa Mainan bereizgarria bada, ba, orain segurazki Iker Jimenezek modan jarritun templarioek eta kontu hauek, ba, bueno, templarioek indako, ziurrenik ustez templarioek indako ermita badago. Eta laugarren ez, ba, Olazar bidean, badaude bai bueno, Larralgo udalakin komentatu dugu moduan elkarralean indako bide bada, eta bueno, ba, bi herriak lotuko lituzken bide bada, eta bueno, ba, bide herri hori, enklabe hori, reforzatuko duen bide bada. Eta amaitu da Nanka Parbat mendiko erreskate historikoa. Denis Urukko eta da Bielitzik Elizabeth Hebel frantziarra bizirik jaistea lortu dute. 9 ordutako lana izan da, 6200 metrotara aurkitu baitute Hebel izozte larriekin, baina honik aurkitu dute. Zoritxarez, Tomek Makievich poloniarra 7200 metrotara beratu da, egoera larriagoan eta ezin izan dute bere bizitza salbatu. Berriro ere, neguan Nanga Parbatek bere izaera erakutsi du, alpinistek mendi hiltzaile bezala ezagutzen baitute.